Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Oso ondo, denbora aprobetxatzen ikasteko, kirola egiteko, sukaldatzeko... Ai, naia, bizkotxoak egiten aditua bilakatzen ari naiz. Ui, ba Markelek entzuten bazaitu. Kaixo neska! Hombre! Zer gertatzen da? Zerbait daukat? Ez, Markel, lasai, zer nahi zun? Nik, zer ez. Itz egin, itxoin, gariri deituko diot, aurrekoan bajo jarekin zegoen. Kaixo, veterano, zer nahi duzu elirekin nago hitz egiten? Basartu eli taldean, anetan aiarekin nago izketan. Mala beritxanon. Kaixo! Kaixo neskak! Justo gaur goiztea zuei buruz hitz egiten egon naiz zurirekin, bere gelan dago. Ikasten, deituko diot. Kaixo! Kaxis! Kaixo denok! Zer moduz ikasten? Bueno, asmoa hori zen, baina maiek deitu dit. Ezagutzen duzu ez? Bai, gatu guren kontzertura torri zan, gogoratzen? Ez hitz egin kontzertu iburuz aste honetan mesedez. Zeba? Ba, bere kontzertuarena... Ostras! Aste honetan zen ez, gari? Bai, larun batean. Bueno, lasai, ziur laster egin alko duzuela. Nik sarrera gordeta daukat, hm? Bai, bagorde sarrera, ze xurrak ez du diru aitzuli nahi. Markel, gonbidatuta zeundela, tio! Bale, txantxa zela! Kaixo! Kaixo! Bueno, denak ezagutzen dituzula uste dut. Bai, zuek enteratu zarete igorrekin eduki dugun mobidaz, ezta? Ba, bai... Zurik pasatzegun Nikolea aipatzen zuen bideoa. Baina bera bezalakoa da kontu zibili, bale? Nikole. Egia esan nahiago ut ez da ez gogoratu. Ja. Eiaztu horieku gure bidea egin behar dugu, eta beste mundu batean gabiltza. Egun batez atera ginen portutik Basta mila kolore du bandera jarrita zutik Enbatek eta arrokiak jarraitu garen gertutik Basakabia bordatzen aritu gara ordutik Izan gaitezen biurri, izan gaitezen pirata Partxe bat begian jarri zegun sentiarik ata Gelak zabaluta eta auzolan aritirak Abiozean dara magu mundu berri bat emata Izan gaitezen pirata Txalupa euskaldun parekide honetara Amar urtaren ondoren gerota gehiago gara Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata Partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta Belak zabalduta eta auzolan ari tiraka Biotzean dara magu mundu berri baten